Bigarren txanda batei pasatuko ditut alderdietako ordezkariak. Lehengoakin jarraituko dugu. Nola lana egin? Zait, oztopo, zaitasun hoien aurrean nola lana egin? Maianek teoria eta praktika, kontradizioak edo, alkatetzako ejemplu gutxi aipatu du, baina nik uste du danok ulertu diogula. Danik bota du beste datu bat, legebiltzarrean, komisioan, biek lana egiten duten komisioan ez dakize proiektu dituztela, Iñakik aipatzen zuen krisia egoera honetan, baina zein dan, eredu horren modelua kuestionatzen duena. Bueno, pixka bat, irudoi, etzai horiek, teoria, etzai horien kontra, oztopo horien kontra, nola lan egiten duzue bildun, edo nola lan egin behar dugu denok, Marian? Pasagea garapen jasangarritik politika ulertzeko modura, gaurko eztabaidan. Eta badauka zer ikusia politika ulertzeko moduarekin, nire ustez egin beharrekoak. Zekaro, hemen aipatu da, independiente izan nahi dugula, baina guztiz independientez garela izango, noski. Nik ez dut amesten Euskal Herri independiente bat mundutik isolatua, autosuficientea, perfektua eta marabilosoa. Ez normaltxoa gea, akatsak izango ditugu eta gaina behonde igula, ditugulako. Bai? Baina bai irudikatzen dut Euskal Herri bat, alik eta gauza gehienetan bere buruaren jabe izateaz aparte, bere buruaren beharrak asetzeko urratsak emateko gai izango dena. Energian eta gauza askotan. Denean ezingo du, konforme, baina bai gauza askotan. Klaro, horretarako, Euskal Herria Bilduk defenditzen duena da, beste eredu batetara joan behar degula. Eta entzuten deguna normalki da, nun dago ba munduan eredu hori. Bueno, baldin eta ezpadute derrepentean Kuba edo Venezuela aipatzen, horrek min emango baligu bezala, nahi ez dit inungo zauririk mintzen. Baina zalantzarik ez dago Euskal Herria, ez dala Venezuela eta ez dala Kuba. Ez dala eta ez dala izango, guztiz errealitate diferenteak direlako. Baina bai tokatzen zaigu lan egitea, kasu utopikoa garelako, baina utopiak erakusten omen du nola ibili ez, edo nola jardun. Bueno, kasu horregatik bai tokatzen zaigu dagoenari nola buelta eman pentsatzea. Eta nire ustez, oztoporik zailena askotan hori izaten da. Zer erresena, bizitzan denean, gertatuko zaigu denoi, erresena da dagoenarekin aurrera segitzea. Ezer ez kuestionatzea eta tira aurrea. Zailena izaten da gelditu eta esan ez, hau hola ez, hau nola. Eta hor izaten da zailtasuna. Ez zailtasuna soilik egiteko kapaz izan behar dezulako. Baizik eta askotan zure eguneroko kontraesanak eta individualak eta kolektiboei aurre egin behar zailako. Tanin posten nahi, zondakinen gaia atera dezuelako. Ze Gipuzkoako desastre horren arduradunetako bat nien egun naiz. Eta harro nago egindakoaz, horrela xeriot. Eta niri ondakinen gaiak, eta pena dut Bizkaian ez dagoelako Gipuzkoan bezain bizi, zoritxarre zuentza zabalgarbi daukazuelako, zorionez guretzat erraustegiaren proiektu bat zegoelako, eta egia da manuk esaten zuna, zerbaiten kontra egotetik, zerbaiten alde egotea pasatzea oso importantea da, baina askotan zerbaiten kontra egoteak mugiarazten zaitu. Eta Gipuzkoan horrek mugitu zuen ondakinen gaia. Ez gera ez listoagoak, Gipuzkoarrak, ez azkarragoak, baina horiek bai zaurian gatza bota ziguten eta ordu mina sentitu gendun, da horregatik hasi ginean mugitzen. Eta niri ondakinen gauzak gaiak erakutsi dit nola lan egin behar den oztopoen aurrean. Bi gauza erakutsi dizkit. Bat, herritarrei aukera ematen zaienean parte hartzen dutela, esku hartzen dutela eta konprometitzen direla. Gizartea pertsona helduez eta konprometituez osatua dagoela. Eta askotan eragin egin behar izaten zaiola eguneroko komoditate horretan, gogoratu dadin espiritu kritiko hori badaukela, eraikitzailea dela eta badituela gauzak egiteko. Eta ondakinen gaiak hori suposatu du Gipuzkoan. Eta neurri oso handi batean. Jendea ohartu baita oso keinu txiki batekin egunero, nik hiru urte terdi daramatzat atezateko egiten. Buruz egiten dut, ez dut pentsatzen, ez dit lanik ematen. Ez pentsatu sekulako kalbarioa dudanik nire egunerokoan. Eta pentsa nien naiz etxean egon ere egiten, ez da ala. Eta jendea konturatzen zara denborarekin, jendeari aukera benetan ematen bazaio, baina aukera benetan ematen bazaio, informazioa benetakoa ematen bazaio, eta asko hitz egiten bada. Erranen adibidez, martxan jarri aurretik 45 bilera egin genitun herritarrekin.
hemen baino desente jende gehiago, 45 bileretan, eh? Eta danak isilik ez, eh? Justo kontrakoa, eh? Baina, bazoaz egiten. Eta hemen aipatzen zan, eta hori nola egiten da, ni seguru nago, Sabineketanik erantzun bera emango genukeela. Malgutasunez bai, baina konbentzimentuz. Konbentzimentuz. Garbi eukita zertan aizean, garbi eukita zer nahi dezun, baina garbi eukita ere nola nahi dezun egin. Hau da, besteen gainetik egin nahi dezun edo besteekin batera egin nahi dezun. Eta niretzat klabeak bi hoiek dira. Konbentzimentua izatea eta gero jendeari aukera ematea parte hartzeko. Ze esaten denaren kontrakoa Hernanitik, Usurbildik, Oiartzundik, Antzolatik pasatzen bazeate ohartuko zeate egunerokoan jendeak oso bizimodu normala duela, ez dauzkala zaldik tamainako arratoirik, ez daukala usaia egunero kalean, mito gehiegi dagoela, seguruenera bilatzen delako horrelako informazioekin, eta gai hortan da beste askotan, ezain beste jendeak informazio osoa eukitzea, eta bere iritzi kritikoa sortzea, baizik eta aldala konbenieztan iritzia sortzea. Eta seguruenera politikan hori da zailena, segia da, Gipuzkoan, nik askotan esaten dut Gipuzkoan agintean gaudela, baina kontraboterea garela. Ze beste guztiak gure kontra daude. Medioetatik hasita. Ni beti esaten dut Gipuzkoan hauteskundeak irabazi genituela PSE al Diario Vasco. Alegia ze alegindu ziren kontra egiten. Hori egia da. Eta beste eredu bat defendatzen duen Euskal Herria Bilduri maiz gertatzen zaio inoiz ez duela batalla bat prentsa tradizionalean irabazten. Hemen komunikaziokoak badaude eta hori zer den badakite. Eta hori asko gertatzen zaio. Eta hori seguruenera da oztoporik handiena. Ze parte hartzearen aldekoak izan da ere, parte hartzea sustatuta ere, oso zaila da egunero herritarraren gana iristea. Oso zaila da egunero hartu eman foroak sortzea. Ez da praktikoa. Eguneroko abiadura asko zaundiagoa da. Tarteka sortu daitezke, baino ez da erresa. Eta periodikoetan lerro artean irakurtze ere beti eta denean ezer jakin gabe ez da erresa. Horrek ez du esan nahi irakurlea tontoa denik. Askotan falta zaizkio klabeak. Beraz, nik esan nuke guretzat oztoporik nagusiena dela kontra ditugunak ez direla soilik beste alderdi batzuk edo beste ikuspegi batzuk. Hori baino benetan agintzen duenak merkatu, esan duzu baten batek lehen, ez? Nik esango nuke merkatua baino benetan agintea dirua dutenek daukatela, eta, bueno, ez daukat gehiago esplikatu beharrik, danok dakigu zer dan hori, ez? Beraz, nik uste dut guri, bueno, nik esango nuke oztopo erantzi bat tokatzen zaigula, baina aldi beren esango nuke aliziente bat daukagula. Ze gauza diferenteak egin nahi ditugu, eta horrek, bueno, ba, dagoena kuestionatzera eramaten zaituta nik hori zentzu positiboan eulertuko nuke. Eta hondakinak dira, bukatzeko, Iñaki esan duenaren aritik, adibide bat, enplegua sortzen duen zerbaitena. Ze enplegua da jendearen kezka, baina adibidez, atezatekoak enplegua sortu iten du, tarraustegiak deusestu. Beraz, guk alternatiba badaukagu eta gainera enplegua sortzen duena. Ze batzutan badirudigu enpleguaren, jendea ondo bizitzearen, kontra gaudela ez ez. Gu nahi dugu jendea ondo bizitzea, baina denak ondo bizitzea. Ez gutxi batzuk ondo, gainerakoak ezinean bizigean bitartean. Eta nire uste dut hori eredu diferente batekin lortu dezakegula, eta seguru nago, ez dakit azkundea izango den edo ez, seguru naiz, baina jasangarriagoa, seguru dela. Eskerrik asko Marian Anduni. O, Dani, pero... bueno, ez dakit nundik heldu, ez, oztopuak asko direlako, eta igual, bueno, ba, Maianek esan dako gai bateri, edo gauze bateri helduta jarraituko dut, ez, guk askotan gauzak oso argi ditugula, baina beste batzuek ere oso klaru dukie zer egin behar duten, ez, eta ni uste dut azken finean, bueno, ba, benetan jasangarri egiteko garapen eredua ekonomiak, lehen merkatuak aipatu die lehentasuna baldin badie, ba, beste gauza guztizek soberan daude, ez? Askotan, ni saiatzen naz krisi ekonomiko testu inguru honetan, esatera krisi hau ez dela soilik ekonomikoa, soziala ere badela, bueno, krisi ekonomikoaren ondorioak gizarteak pairatzen dituelako, tamales, baina ekologikoa badela ere eta aspaldin, ez? Azken finean, txampon berberaren aurpegi bi direla, ez? Murrizketak eta ingurumena zapustea txampon berdinaren bi aurpegi dira.
hasita hasi helburu duen eredu batek, azken finean kapitala elikatuz, kapitala sortzea helburu duen eredu batek soberan ditu momentu batean eskubide laboralak edo gizarte eskubideak, baina era berien ere ingurumena babesteko dausen hainbat neurri da ingurumen bera, ez? Azken finean ingurumena delako hainbat jardun ekonomikoak garatzeko esparru fisikoa. Horrela dau kontzibiduta askotan, ez? Naiz eta badauz neurri batzuk, ez? Jarduera baimenak edo impactu ambientaleko deklarazioak edo mota horretako tresnak suposatzen direna direla ingurumena babesteko, azken finean ikusten dugu praktikan direla tramite huts bat, aldez aurretik erabaki hartuta dau, ez dakigu nun edo eta nola eta noren artien, eta bueno, aipatu dituan tresna horiek soili die tramite administratibo batzuk gainditu behar direnak, eta baliabide guztize jartzen dira hori gainditzeko, ez? Momentu honetan frakinen eztabaida nahiko zabali dago, eta esaten dute, ez? Behin eta berriz, solo se hará el fracking si todos cumpliendo la legislación medioambiental. Olakuek entzuten dituzunean dardarga hasteko momentua da. Ze hemen proiektu guztizek suposatzen da indirela legedi, ingurumen legedia betetzen. Batzutan, movimentu sozialak ukidabie denpora eta dirua errekurritzeko eta irabazi egin dute hauzi batzuk, baina gutxitan, zoritxarrez. Eta normalean, figura horiek tramite utza dira. Lehen esan dudan bezalaze, erabaki horik hartuta dauzelako asuntue da, zelan egiten dugu, edo zelan lortzen dugu, herritarrak horren, erabaki horren partaide izatea, ez? Eta gaur egun ez dauz, ez da behidagune horiek, horregaitik aipatzen nagoen, lurralde antolaketa eredua diseinatzerako orduan oso momentu ona interesa baldin badao, eta ni suposatzen dut interes askorik ez dagoela, baina momentu ona izan daitekela, jenteri informatzeko eta jentieri empoderatzeko edo informazio ematzeko, ze askotan hartzen dituzten erabakiak jakiteko zeintzu diren ondorioak, ze azkunak Durangarra, nahiz eta Bilboko alkate izan Durangarra dena. Baina garai hartan Jurreta Durango san, baina hori beste eztabaida. Beste eztabaida. Bada, Bizkaian desanexioak errezago ezien Gipuzkoan baino, garai hartan. Baina tira. Esan zuenean, herritarrek bakarrik egin behar dutena da, zaborboltza kontenegailu batera botatzi eta enkargauko gara esaten dute instituzioak, gero hori banatzen eta behar den moduan, jenteri izan behar zaio Bizkaian negozio bat dagoela, Zabalgarbi deitzen dena, nun, gero eta zabor gehizau sartu, gero eta megabatio gehizau ekoizten dira erretzen, eta gero eta euro gehizau ekoizten direla. Eta horrek ondorio badeko ingurumenean ere, ez? Izurtzen diren, izurkinen bitartez, eta hori jenteri esan behar zaio. Ze askotan jentiei, ematen dago, preokupatzen, gehizo preokupate dagoela, ez? Zintzilik gailu batzuk etxe aurrean ikusteaz, eta ez dakiz herritan errausgailu bat dagoelako. Azkenean nolako eztabaida bihurtzen die nimbi eztabaida desaten diela, ez? Nire etxe aurrean edo ez nire lorategian, ez? Nik ez baditut ikusten, ez dauz ondorio medioambientalik, eta berdin ematen dago, ez? Naiz eta kontenedore batera bota boltsa bat, leku baten bukatuko dago, eta erretzen baldin bada, bere ondorio ditu. Naiz eta trena egin tunelez, lurrazpian ere, niñot, bizitza dago, eta bere ondorioak ura dago ere, eta bere ondorioak ditu, ez? Askotan ematen dago, ez dena ikusten, ez dela kalte garria, ez? Baina, ez dakit. Galdu dut, haria denetarik, eta... Pues nik aprobetsatuko dut, Iñaki ezpura hitza pasatzeko.
Bueno, ba, Iñaki Azkuna zaretan aipatu dugun eskero mai honetan, zan beharra dago Bilboko alkatea dela, baina Deustun bizia. Hori ere kontuan izan. Patrimonio la humanidad. Eta Iñaki Azkunarekin lotuta, edo Zabalgarbiren lotuta, esatea ere, nahiz eta, bueno, Zaborrak boltzan sartu eta ara dihoaz, eta han baten batek negozioa egin, ez dala egia. Gaur egun Zabalgarbi da negozio oso eskaza. Esan nahi dut horren bidetik etekin gutxi, ez da. Bueno, zer egin? Nik uste dut, ja gauza asko esan da dauzela, eta ni egia esateko bat nator, esan dako gauza gehienekin. Eredu ekonomikotaz hitz egiten dugunean, aipatu egin dira toki batzu, ni ez nuke aztu nahi Europan gaudela, eta Europan egonik, eta ez dakit, herrialde petrolio dun bat aipatzearen, ba, Norvegia nahiago dut aipatzea, ez? Eta akaso hori izan daiteke, inspiratzailea gure balizko independentzia ordurako, ez da? Baina, arira joanik, nik uste dut gakoa dagoela, nola bait, hemen aipatzen ditugun idei guzti honek, lortu behar dugu jendeak bere gain, nola bait, bereak egitea gauza honek. Ze, barriro azterketa soziologikoetara joanik, gauza bitxi bat dago, paradoja bat ingurumenarekin gertatzen dena, ezta? Eta da, jenderi galdetzen diozunean, bueno, ingurumenarekin konpromisoa duzu, zer egingo zenuke ingurumenaren babeserako, ba, bueno, inkestak esaten dutenetik, bueno, ba, nik egingo nuke, nik konprometitua naiz, nik badakit zein da problema, nik badakit zer egin behar den, baina gero hori eguneroko errealitatearekin ez dator bat. Orduan, hor, zeo zer daukagu hor konpondu beharrekoa. Eta akaso, Azkuna eta Azkunatarrak, bueno, ez dute horretan ardura, beste modu batera konpontzen dute problema hori, ez da? Eta nik uste dut, gure politikaren ezaugarri izan beharko da, bai, Marianek esan duen modura ba, erabakiak hartu, jendearekin, jendea kontuan hartu, partaidatza, benetazko partaidatza zabaldu, nik uste dut, atezateko, Gipuzkoan gertatzen den atezateko kontu honekin, bueno, esan duzu, dena aipatu du, baten batek aipatu du Gipuzkoarrak azkarragoa diala, eta Luis, ba, nik esan beharra daukat, eta Luis ekondo daki, Sabinek beti esaten zuela, Gipuzkoarrak azkarragoa zirela, beti esaten zuela. Hori horrela. Jesuitago esaten zuela. Orduan, bueno, ni ere aprobataria galdu dut, baina bai esan beharra daukat, atezateko kontu honetan, erabakia argia zegon, Erraus Gaioarekin, bueno, ba, Bilduk bere momentuan, bere programatik bazeukan erabaki argia, kontraboterera etorri zen, eta orduan hori kudeatu beharra zegoen, eta nik uste dut horretan, ba, zintzoak izan gara da, esan nahi dut, esan eta egin, hori horrela da. Egia da, eta nik eako ikuspuntutik esan beharra daukat, gure ibilbidean urte luze izan gara, bueno, horrela suertatu delako, ingurumeneko organoa, paradoxikoki, seguruenik, hogeita hamar, autonomiako hogeita hamar urteetan, ea izan da denbora gehiagotan egon dena gobernuan ingurumeneko organoa kudeatzen, eta hori horrela izanik, tokatu zaigu, ba, Zabalgarbiko adibidez errausgailuaren kontua gure denboran egin zan deklarazioa, ingurumeneko deklarazioa, gu gure kulturan ez geneukan horren esan kontrako posturarik, Iñaki Barzenak ezagutzen du hori, baina egia da, bere garaian planteatu zenean, Gipuzkoan, ez errausgailu bat, baizik eta bi errausgailu, gu argi geneukan hori aztakeri bat zela, eta, bueno, saiatu ginen hori nolabait, ez dakit,
toki, zentzuzko toki batera ekarten. Eta atezateko bilketaren kontu honetan, nik uste dut baita ere programan zegoen zero zaborrena, eta zintzoak izan gara hori garatzen. Behar bada moduak momenturen baten ba, etzan erraza, izan ditugu leku guztietatik oztopoa jartzeko izan diranak, baina nik uste dut atezatekoarena ere ibilbide bat izan duela, etorri dela nik uste dut momentu enten toki batera nun bai, orain bai, nik uste dut ziurtatuta dagoela gerora begira Gipuzkoa horretan ere izango dela eredugarri. Ez da aipatzen, baina zaborrekin Bizkaian ematen du sistema oso sendoa dela. Aipatu dut zabalgarbiren problema, entzungo ditugu aurrerantzean problemakor, baina adibidez Araban, ez da horretaz hitz egiten asko, baina Araban zaborren kudeaketa anabasa da. Esan nahi dut, seguro nago, honetan, gai zentrala da, bai, gai zentrala da, ze norbanakoen egunerokotasunean badauka bere eragina, horretan nik uste dut asmatu egin dugula, eta bereziki asmatu dugula erakutsi dugunean gerria eta malgutasunean. Bueno, poste naiz, autokritika pixka bat entzun dugu, eta hoi, ez da geni kasetari berroi urtetan izan naiz, eta ez nago hituta alderdi politikoa entzuten, gau nahi nuen, ikamen, ia ondoen gehatzen zaigun ordu erdian, ia sortzen dugun autokritika edo kritika pixka bat. Iñaki, minutu batzuk, eta ondoen zuen txanda izango da. Beitu, unibertsitatean tokatu jaku ba, ikerketak egitea, eta gu euskaldunok oso protestatzaile ona gara, ez? Frank, gure kultura politikoa gatazkatsua da, eta gu oso ohituta gaude protesta egiten, ez? Eta protesta ekologikoak, edo nolabait gure ekosistemen defentsan egin dugu, bueno, guk duela 10 urte egin genuen ikerketa bat, eta hori jarraitzen du. 2005-an, 2007 bitarte hortan, 107 gatazka ekologikoak topatu genduzan Euskal Herri osoan. Eta anekdota da, ba, joan ginela, guk gure usterako ba, Euskal Herrian zeuden inguru girorako gauza potoloak, bata errauskailuak Gipuzkoan, beste bata koke planta Muskizen, beste bata HT, trenaren proiektu. Eta gero, bueno, hor Gernikaldean zegoen Guggenheim proiektu hori. Ba, urbildu ginen Muskizera, eta Amatiño jaunari, Amatiño Petronorreko Public Relation dela, urbildu ginen, eta Amatiño hori galdetu nio, koño, hemen Muskizen dago gatazka bat, ze gatazka? Koño, hemen dago jendea, hemen dago manifestazioak, eta non? Gu pentsatzen dugu, ba, Muskizen dagola gatazka bat, ziren jende asko, ez du nahi Petronorren egiten ari den koke planta berri, ba, nondik? A ver, Amatiño, tontoak ez gara, joder, hor da, erakurri el correo, hor da, goze, egunero kontue. Amatiño ukatu egiten zuen hor Muskizeko jende bat kontra zegoela. Hori da guk Euskal Herri txiki hontan daukagun nire gustorako problemarik handiena. Batzutan gertatzen zaigu ekologisten artean. Gu ekologista gara, baina ekologistak izatearen ez dokugu arrazoirik. Zu, zara, ekologista, baina ekologista izatearen zuk ez duzu eskubide gehiago, edo zuk ez duzu hitz gehiago, edo ez duzu arrazoi gehiago, ez, daukazu zurea bat. Eta Marian alkatesa izan da. Baina Marianek entzun behar ditu bere Hernaniko herrikoi guztiak. Atxelekoa direnak eta ez direnak. Eta hori da daukagun problema. Hau da, batzuei tokatzen jakie parlamentuan egon. Klaro, baiet, gure botoekin gainera.
Baina beste batzuei tokatzen jaku pankartarekin kalean egon protesta. Eta beste batzuei tokatzen jaki, tokatzen jakie, ba, enpresa baten kudeak eta egin. Eta bakotsak jakin behar du ze funtzioa duen eta non dagoen. Eta alkata eza izatearen edo ekologista izatearen ez duzu errazoirik. Ez kontrastatu behar duzu, debatitu behar duzu, elkartrukatu behar duzu, eta azkenian herriak erabaki behar deu. Eta ez listoena, eta ez adituena. Eta hori da gauza bat, maiganean ipini behar dana, hau da, bakotxak bete behar du bere funtzioa, eta ez konfunditu. Hau da, zu ekologista zara, zu zara enpresadune, zu zara zinegotxia, zu zara parlamentaria, zu zara politikaria, bakotxak bere funtzioa bete behar du bere lekuen. Eta zu alkatea zarenean, zara alkate bat herri osoana, ez zure partiduana. Eta zu ekologista zarenean, zara ekologista, nolabait, guztien izenean, ez danik esan duen bezala, ez, fabrika hori gure herrian ez, eta nun, frakin nire herrian ez, eta frakin ez baduzu gure zure etxe aurrean, ez eraman frakin inora, bez? Hori ikasi dugu, mugimendu antinuklearretik, ez? Nuklearrik ez hemen, ez Lemoizen, ez inun bez, ez? Hori argi ukidugu. Bueno, hori da, lehenengo gauza esan dugu gure dena. Eta bigarrena, ba nola baite, inguru giro kontuak, hau da, ekologiari loturiko gauzak, garapen iraunkorraren eztabaidak ezin dira separatu demokraziatik. Ezin dira separatu justizia sozialetik. Gaur egun ikusten dugu Euskal Herrian gero eta etorkin gehiago dagozila. Baina gu etorkinak izan, gu esan gara emigranteak. Gu joan gara Ameriketara, gu joan gara beste lekuetara, orain eurak datoz, eta jakin behar dugu eurekaz konponduten. Hau da, inguru giro gaiak, inguru giro kontuak ez dira bakarrik landarak eta animaliak errespetatu. Ez. A ber, aklara gaitezen, ari garenean diskutitzen Saramaren problematika, ari garenean diskutitzen HT, abiadurandiko trena, edo ari garenean diskutitzen zentral nuklear bat, edo zentral termiko bat ipini behar dan edo ez, eztabaida horiek dira eztabaida demokratikoak. Eta Euskal Herritar guztiok daukagu beharra parte hartzeko, eta nolabait ezin da separatu. Hau da, zer esan gure dut? Ba, batxuet, ni adibidez, ni, eta bukatzen dut. Ni Sabin egaz eukidu, diskusiño gogorrak. Ni Sabin egaz eukidu, ba, Sabinek boroaren aldeko proiektua zegoen, eta ni kontra. Baina Sabinek, naizeban diskutidu, naizeban gauzak konfrontatu, eta gainera, bai Pasaiko portuan, bai atxeteren gauzan, edo bai supersuren kontuetan, berak esaten zuen, gauzak argitu behar zirena, informazioa zabaldu behar zela, eta erabaki demokratikoak izan behar direla. Eta amatin hori galdetzen diogunean, hamen dago arazo, bat musik, arazoa non? Non dago arazoa? Arazoa dago zenean, maiganean ipini behar dire, eta demokratiko gehiago da. Nik gura dut Euskal Herri berde bat, nik gura dut Euskal Herri ekologiko bat, baina nik gure dut Euskal Herri demokratiko eta justu bat.